ez preokupatzen horrek. Normalean ondo iruditzen zait, eta ez dakit, ondo, pentsatzen dut, ez? Ez naiz karrozetan ateratzen, normalean ibilbide hortan ez naiz ateratzen, ez? Bueno, nik uste bakoitzak berea egiteula, eta, bueno, paso tokatzen zaizuna, ikustezula, eta batzu gehiago gustatzen zaizkizu, beste gehiago, begida galditzen zea, eta, bai. Gu karrozan normalean ez. Gure kabuz mugitzen geha, baina oinez karroza gabe. Beto da, hola, ze adidez hemengo kalen, pues, jende asko biltzen zen, eta karroza asko, eta azkenen etzen ondo ikusten. Eta orduan, zati honetan azkenen, karrozak sakabanatu indiet orduan hobeto ikusten dira. Toki gehiago da dantzaiteko. Ze hemen azken baten denak pilatuta baldin badaude dantzaiteko ez da tokia. Zuek ateatzen zarete baita ere, karrozetan, edo... Egun baten ateatzen geha, dantzatzen, astelenen. Nik uste horren beste jende da hola, geldik egon behar duela, baina... Ez dakit, nahi transmititzea jate, ez dakit, soinu gehiegi, eta bai, baina bueno, ulertzet ondo pasatzeko modua dala baita. Ba, igual zerbait egin behar zu, no? Ze karroza movimentokin, hainbeste jende txarra izango dela. Netzako ondo da, lehen nitezean karroza gorak eta bera mugitzen, nite estropo nitezean hemen San Francisco kaletan. Bueno, hain ondo da sistema hori, eta baki goitikin hasi beraino, da karroza alden gehienak ikusi, eta denetik dago, baita pelota partidoare, denetik dago hemen. Ba, ondo, gu beti biltzega hemen, San Franciscoko kale hontan gehiena. Beti gaztega eta gora arte, banan ikuste deu. Eta asko zehobe geldituta, muitzea gestea baino. Piskata aldatzeko igual bai, aurrena hemengoa eta gero beste aldekoa. Tanborra gustatzen zaio nantzako, suposatzet, nahi tanborra egia esan sobratu egiten zait. Bai, ez dit ez raportatzen. Baina, batzuk osatzen dut horrekin, eta, pentsatzen dut ondo, ez? Bai. Hori ondo da, beti kuadria guztien juntatzen bai tanborra guztik eta jo baina lehenago afaltzen elkarrekin ondo da. Bakoitzi biltzen da bere aldeak eta batzu soziedade, beste batzu tabernetan, baina azken finen gehiago festa ondo pasatzeko eta dana elkarren ondo disfrutatzeko. Normalen entortzen gira alabakin ikustea umen tanborradak eta politia esaten da. Beti umek ikusten hola tanborra jotzen da, disfrutatzen hori posi da eta gauza polita ikusteko esaten da. Ez? Momentuz ondo, lo único kolak egiteko zehoik. Entradak hartzeko zea. Porque internetetik hasteza eta linea guztiak saturatuta eta ezin dezu hartu. Eta azkenen, tokatzen zaigu goizen goiz etortzea. Gehien batez jendia ez kolatzea, koletan. Askotan izatela bat do eta bintzat hartzeu elekoa eta hoi. Baina bestela ez nuen eguraldiak laguntzea. Lehen ongea komentatzen, igual zezenen ordutegin beste zehozer baleo umentzat ere, igual jende gutxigo jongo zala zezeneta eta aukera gehiago zitezkela. Bai. Ez dago beste aukerarik, arratzaldetan umentzat ordu honetan, no? Egun hauetan, ostegunean adibidez, edo, ostiralen berdin, no? Zezenak daude eta... Agian igual, zezeneko sarrera hartzeko, hemen jende asko amazkidu oso goizetiken, igual lehenago irikitzeko takila, jakinda zenba jende gauden, saldu lehen bailen sarrerak eta laurak hartamenotea albe alperria, porque hemen dagoen jendekin uste sarrera guztia gortutuango, pixka lehenago hori hobeto antolatzeka. Bestela, inoterik oso ondo antolatuta.